Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Atzo itzaltzen ikusi nituen, goizean lanerantz nindoala, gaua erretiratzen hasiatzen, eguzkia jalgitzen zela, argiak onak dira, jakin nahi nuke, nola, jakin nahi nuke, nork zerk pizten dituen. Jakin nahi nuke. Nola pizten diren. Jakin nahi nuke. Nola pizten diren. Ametsak pizteko